Gaur egun euskara eraldaketa garaian dago. Bere presentzia mugatuta egonda komunikabide tradizionaletara, prentsa, irratia edota telebista. Baina orain zerbait aldatzen ari da. Egia da, testuinguru osoa aldatu dela, medioen ekosistema osoa, eta gero kontsumo edo informazioa edo edukiak kontsumitzeko era, entretenimendua kontsumitzeko era ere erabat aldatu dela. Orduan, hor eskaintza eta eskaera biak aldatu dira erabat, eta egia da oso momentu interesgarrian gaudela eta gauza berriak ikasten denok. Eduki sortzaileak, kontsumitzaileak, eta esparru digitalean ere plataforma horiek diseinatzen ari direnak ere bai. Arau digitalea ez gainik esango nuke, baita sare sozialak, gailuak eta sartuko nuke bertan. Da, hori ikusten da, igual telebistan joera edo kontsumoa jitxin dela, da beste formatu batzuk erabiltzen direzela. Eta orduan, interesgarria da formatu horietan ere garatutea euskarazko edukiak eta. Euskara plataforma digital berrietan sartzen ari da. Spotify, YouTube edo TikTok bezalako plataformek aukera berriak sortzen dituzte, belaunaldiak euskaraz sortu, partekatu eta kontsumitzeko. Sare sozialak, hor badagoz TikTok eta Instagram, da gero Spotify ere neko mugituten da. Ez dugu ahaztu behar baita lehenengoa izan zela YouTube eta antza bere garaian horako berakada bateko izuela, bai oin ja barriro potente dago eta hor ikusten da sasoian dagoela YouTube ere. Nik esango nuke Instagramera hiltzu dela gehien bat, askotan ikusteko jendeak ze godun eta hortik informatzen nahi zelako, besteak beste. Bestalde, komunikabideek gero eta ahalin gehiago egiten ari dira gazteengana gerturatzeko. Medioetan badago nolabaiteko, izango nuke inkluso ansietate puntu bat, publiko zuengana, publiko horietara edo audientziara heltzeko, ze norken esaten du gaur egun egunkari bat, nortzuk gara suskriptoriak, nortzuk jartzen dugu irratia autoan, edo nortzuk jartzen dugu teleberria gauetan. Nik uste dute mina apur bat ematen ditzaten, baina 50 gorako perfila garala, eta hortik bera dagoen audientzia guztia bestera batera kontsumitzen zaudetela. Eta orduan, askotan, zuok ezoazte informazioa bila, informazioa iritsi bar zaizue zuei. Eta iristen zaizue, normalen, sare sozialen bidez, edo WhatsApp bidez, edo orduan hor gabiltza asmatu nahian zein da, kanal importantena. Azken urteetan, euskal eduki sortzaileek ate berri bat ireki dute euskarazko edukiari lekua emateko. Nire egunerokoan zenbait eduki bai euskaraz kontsumitze ditu dela, adibidez, telebistan alde batetik esango nuke Miluze bezalako programak ikuste ditu dela, eta sare sozialetan edo YouTubeen adibidez, benetan zaiz bezalako programak kontsumitze ditut. Formatu guztien artean, batek indar berezia hartu du, podcastak. Formatu hurbila, malgua eta eskuragarria da, historiak kontatzeko, ideiak partekatzeko eta entzuleekin beste modu batean konektatzeko. Podcasten arrakasta orain urte batzuk aldetu izan basegin digute, egin genituen hemen bilera batzuk unibertsitatean ere eta bat zeuden zalantza batzuk, ezta. Benetan formatu hau arrakastatsua izango da, nola iritsiko da podcasta azkenean mundu guztiaren edo sortzaile guztien edo medio guztien buruan dagoen publiko horrengan, ezta, zuek gazteengana. Eta bazeuden hainbat zalantza, baina uste dut lortu dela. Nola da Antxon Telleria uste dut izan zela, ezta? Ikasi dugu podcast esaten, Euskal Herrian ere bai, hori izan da erronka importante bat. Eta horretaz aparte, nik uste dut barrenatu dugula ere bai podcasten konsumoa era oso naturalean. Eta alde batetik, ze azalpen egon daiteke horren atzean, hainbat elementuk ere bat egin dute bideo horretan, alde batetik eduki sortzaileen artean, badago sormen gaitasun maila handia, ez bakarrik edukietan baizik eta eduki horik helarazteko, bai sare sozialen bidez edo bai beste estrategia batzuen bidez beraien publikoengana, zuengana. Gero medioek ere ahalegin ikaragarria egin dute, podcast desberdinak sortu, beraien eduki propioak ere podcast formatura eraman, eta horiek helarazteko, batez ere sare sozialen bidez hemen ere bai. Eta gero, zuok esatozte, komunikabideetara, orduen komunikabidek ere egin dute kontrako bide hori, zuen bila joatea, eta ez dakizen neurretan, baina neurri txiki batean lortu badute ere, nik uste dute arrakastatsua izan daitekela hori.
Baina nor dago edukileren atzean? Nik nire burua konsideratzen dut gehiago eduki sortzaile moduan, ze azken finean influencer hitzak nik ez dakit jentea influenziatzen duten edo ez, azken finean hitz horrek hori defini duten dau, influenzia hau itzen dutela moduen, eta nire lagunekin berbain da eta esan diate, inkonstienteki publiko bat daukaten ez, igual, influenzia du dezaketara, baina ez jata gustatzen termino hori erabiltzea, eta erabiltzen dut gehiago eduki sortzaile, eduki sortzen dutelako sare sozialetan. Bueno, betidanik eukiet podcast bat sortzeko ametsa, eta goatzen naiz, kazetaritzako gradua ikasten hasi nitzanean, hor nekala ez, buruan planteatzen, podcast bat inberde, tal, baino denbora faltagatik, eta pixkate perezagatik, ez. Alde batea utzi nun, eta goatzen naiz, lehen urtean, kazetaritzako gradua amaitzen aiginala, esan nula zerbait inberdet, nik uste hain dela momentua, unibertsitatea ja utzingo dugu, orduan ja badagaraia nik nire kabu zerbaititekoa, zerbait propioa, eta holaxe botanien nire lagunai, goatzen naiz unibertsitateko kafeterian, eta goatzen naiz denan artian egon ginala pixkat podcastan izenan brainstorming bat iten, eta Malen frantsesenak, botasula, eta zeba ez marmarrian, marmarrianek esan nahi du izketan, eta gaina hitzabeak ian daka, ordun esan nun, perfecto. Eta nik uste hortik aurrea ja, hasi nitzala ideia denak borobiltzen, zehazten, zenei ekarri, zenei idatzi, zenei ez, nola dekoratu, materiala biltzen, eta hortik hasi izan dena. Zergatik erabakitzen dute euskaraz sortzea? Nire kasuan nik esango nuke naturala dela, ze batez ere nik sortzen duten edukisa uste dut dela nahiko kotidianua eta eguneroko bizitzakua eta pixkat familiarra ere balik bada purbet. Eta nik uste dut itzen dutela ohitura gaitik, askotan galdetu izan diatea zegatik jotzen duten euskarara edukisa sortzeko momentuan, eta iruditzen gata pixkat galdera bat zentzu gabekoaz, ezketina zuk ez diozu galdetzen ingeles bati zegatik erabiltzen daban ingelesa edukisa sortzerako momentuan, azken finean nire hizkuntza da eta edukisa sortu nahi balin badut, nire autoentzat zen euskera zitxia, eta kompromiso zuzera, nik esango nizuke ezetz. Baina egisa da presio bat zertetzen duzula momentu baten hasten zenanean euskera sortzen eta euskal munduakin relazionatzen zaizunean, kontu zibilia zeran. Betidanik euskeraz hitz egin dut, eta euskeraz bizi naiz, eta inungo momentuan enun zalaentzaikan euki beste hizkuntza baten itekoa. Nik uste gainea ikusita euskerak zenbateko zapalkuntza jasan duen, olako proiektuak euskeraz itia ez, bere xarma dakaela, eta nik uste ere badakaula ardura hori, edukia sortze deunok, euskeraz itekoa eta euskeran alde itekoa. Izan ere, kontsumoitura berriak dituzten erabiltzaileen artean erronka gero eta handiagoa da. Hainbat ikerketek adierazten dute pertsona batek arreta jartzeko behar duen batazbesteko denbora nabarmen murriztu dela azken urteotan, eta horrek komunikazioaren eraginkortasunean eragin zuzena du. Testuinguru honetan, entzunen arreta nola bereganatu eta batez ere nola mantendu bihurtzen da egin beharreko galdera nagusia. Bueno, egia da momentu honetan erronka nagusia dela arreta bereganatzea. Arreta da balio handian daukan elementua. Eta nik esango nuke aldatu den gauza oso importante bat dela, barrenatu dugula, 20 segundu ditugula interesa pizteko eta arreta bereganatzeko. Eta orduan behar den estimulu maila hori zoratu egin dela, erdi zoratuta gaudela horretan. Eta behar badatzera huelta bat ere ondo egon liteke, apur bat lausotzea, lasaitzea, erritmo hori, eta eduki digital horiek sortzen ditugunean ere bai, arretatik haratago ere bai, sakontzeko, edo hori nola kudeatu aztertzera bidean ere garatu beharko liratekeela eduki batzuk.
Nik uste podcastan funtzio nagusia komunikatziaz gain, jendeakin, ez dakit, komunidade bat sortzea edo jendeakin konektatzea dela, gehien bat. Ze gaur egun zaila da, jendean arreta piztia, askartasunean bizi galako eta jendea ez da olako prest minutu bat baino gehioko edukiak ikustea, irakurtzea edo entzutea. Eta podcastan bidez nik uste gure alde errealena erakuste deula eta horrek pizteula arreta ikusleengan. Bai. Erreportaje honetan eduki sortzaileekin, ikus-entzunezko komunikazioko adituekin eta belaunaldi berriko ikasleekin hitz egiten aritu gara. Euskarak mundu digitalean bere lekua nola eraikitzen ari den jakiteko.